Julia eskolara beldurtuta doa beste egunetan gertatu zenarekin, eta pentsatu zuen. Espero dut ez izatea gontzarra. Julia eskolara heltzen da. Zuk gora eraman behar duzu. Bai, neska zerelako. Julia ez du nahi. Negarrez bere lagunei gertatutakoa kontatzen die. Mutilak neska izateagatik gora eraman behar dudala esan didate. Orain ikusiko dute. Bai. Lagunak mutilei aurka egitera joaten dira. Zergatik neska izateagatik gona eraman behar du? Bai, egia da. Bai. Hau ez da gertatu aldenatik ezer. Laguntza behar baduzu eta adingabekoa bazara. Haurrei eta nerabeei laguntzeko telefonoa zeuk esan, 106 111. Hau ez da txantxa!